Ongi etorriak Zubiarte saiore euskara izanen da saio honetako ardatza, arlo ezberdinetako pertsonaiekin egoteko aukera izanen dugu, elkarrizketa ezberdinak eginen ditugu, euskaldunen mundua hobe ezagutzeko. Eta gaurkoan artisten mundua ezagutzeko aukera paregabea izanen dugu, izan ere gaurkoan Julieta izanen dugu gonbidatu berezia. Nola zizinen euskara ikasten? Ba, pixka bat etxean ikasi nuen txikian nintzenean, eta gero unibertsitatean kurtso batzuk egin nituen, eta iaz hasi nintzen euskaltegian. Zerk animatu zintuen euskara ikastera? Ba, gutxiz gora bera ulertzen nuen, eta bueno, entzumena eta irakurmena ongi irakurtzeko eta entzuteko maila ona nuen, eta nahi nuen hobetu nire gramatika eta nire hitz egiteko lotsa galdu. Ikasketen barnean, bueno, zer egin zaizu errezena eta zer zaiena? Ba, hori, irakurmenak eta idazmenak eta barkatu entzumenak nahiko ongi egiten ditut, baina kostatzen zait ba, gramatika eta idazteko gauzak gehiena. Zer errango zenieke euskara ikasten hasi nahi dutenei? Ba, animatzeko, goz guztiak bezala da hasi eta gogoreman eta baino gogoekin ba, ateratzen da. Zer da euskara zuretzat? Ba, gure identitateko zati handi bat eta hori. Euskaltegian zabiltza ikasten, zer moduko esperientzia da? Ba, oso ona. Hasieratik ba, jende oso jatorra eta giro oso atsegina aurkitzen duzu eta oso ongi oso gustora etortzen gara ikastera. Euskara ikasgelatik kanpo erabiltzen alduzu, zetokitan? Ba, bueno, gehiena pizka bat etxean eta gero euskaltegiko kideekin ba, kanpoan egoten garenean eta gero euskara ikasten ari diren lagun batzuekin ere saiatzen gara euskara hitz egitea. Euskara solasteko talderik lortzea zaila da? Uste dut non bizi zaren eta edo non zauden arabera. Hori, orain euskaltegian hasi eta gero, ba, errazago iruditzen zait taldea aurkitzea euskaraz egiteko. Eta azkena, ze momentutan sentitzen zara gustora euskara solasten? Ba, bueno, poliki beti gustora. Ba, solasaldian rato bat zabiltzenean, ba, ja lasaiago hitz egiten duzu eta gustora hitz egiten duzu. Ze filosofia duzu euskara erakustean? A ber, euskara erakastean daukagun filosofia gehien bat da gero kaletara eramatea euskara, ez? Hemen ikasten duenak izatea gaitasuna gero hitz egiteko kalean eta bere bizitza normalean erabiltzeko. Hori da helburu nagusia aekan, praktikotasun hori alegia. Ze metodo erabiltzen duzu? Ba, erabiltzen dugun metodoa horretara bideratuta dago. Orduan, ba, daude ñabardurak lan irakasle batetik besteratu lan izango dira ñabardurak, baina orokorrean saiatzen gara batez ere hori potentziatzen, ez? Ahozkotasuna eta erabiltze hori, ez? Praktikotasun hori. Ba, ez dakit oso ondo esan da, baina bueno, igual dio. Zaila da euskara irakastea? Ez da horren zaila izanen, ni irakasle baldin banaiz, orduan ez zait iruditzen zaila denik. Motivazioa behar da, hoi ezinbestekoa da edozein lan egiteko. Eta bueno, gehien bat hemen motivazioa baino pasioa daukagu irakasleok, orduan ez dago zailtasunik hor alde hortatik. Motivazio haunditzekin etortzen dira ikasleak euskaltegira? Bai, motivazio handia izaten dute eta anitza ere askotarikoak izaten dira ere motivazioak. Batzuk daukate igual azterketa bat gainditzeko helburua, beste batzuek besterik gabe erabili nahi dute. Baina, bueno, batez ere izaten da hori, ez? Nafarroan behintzat, asmoa izaten da gehientsuenetan erabilpena eta ba, oi, senideekin, senialabekin, lagunekin, ibiltzea euskaraz, eta hori da gehien bat jendeak bilatzen duena. Zenbat denbora behar da euskara ikasteko modu normal batean euskaltegira etorriz?
zenba denbora behar den euskara ikasteko? Bueno, esan dugun moduan, zera erabilpen normalxeago bat edukitzeko edo normal bat izateko, egunerokoan jarduteko eta oinarrizko gauzak egiteko kapaza izateko, bizpairu urtekin aski izan daiteke problemari gabe. Gero ja, segun eta zertan sartzen garen, ez? Ega bat lortzeko, pues, denbora gehiago lortzen da, behar da, zarantzari gabe. Baina, bueno, baina egunerokoan ibiltzeko eta jarduteko, bizpairu urte, aski, gehien txuenetan. Bai. Zeintzuk izaten dira ikasleen beldur eta zailtasun handienak? Ba, nezak izesan, egia esan, beldurrak eta nik uste dut oinarri gabekoak izaten direla, eta nik uste dut gizartean badagoela zabalduta zera hoi, ez? Euskara zaila dela, olako kontuak, komentatzen da asko, baina gero hemen ikustezu, eta ikaslekin hitz eginda ikusten da, behin saiak ere eginda, ba, gauzak aurrera teatzen direla, eta ez dela esaten den hori, ez? Eta gehien posten diena? Gehien posten diena, izango litzateke ziur asko, ba, ikustea badagoela beste mundu bat, ez? Euren azoan bertan, ez? Beste dimentsio bat irekiko bagenu bezala, ez? Ikustea badagoela beste mundu bat, ezagutzen ez zutena, ondo-ondoan zeukatena, eta orain deskubritzen dutena, ez? Honi esker. Zein mezu bidaltzen diezu euskera ikasten ari direnei? Ba, bueno, jarri dezatela, ez dakiz esan. Azkenean, euskara ikastea neurri handi batean eta kulturarekin lotura duen guztia, maitasunarekin lotuta dago, eta, bueno, ba, hoi, ba, estimatzen dugula biziki, egiten dutena alegina, eta jarrai dezatela, eta animo, eta aurrera, bai. Eta ez dakiten egin, leloren bat? Ba, anima daitezela, besterik gabe, ja, ikusiko dute, badaukatela hor, lehen esan dakoa, ez, ikusiko dutela, badutela hor mundu bat deskubritzeko, euren inguruan bertan, euren etxean, ez dutela inora joan behar, eta beste mundu bat aukere deskubritzeko aukera izango dutela. Euskara ezagutuz eta euren kultura ezagutzeko parada bikaina. Ala, venga, hasi kontatzen. Denbora behar hasi pasatzen zaitu. Gazte ditza. Zer jakin behar duzu? Zer behar duzu? Proposatzen ditu lau fase. Bai? Zer behar duzu? Genero librea eta fizioskoa. Eta librea eta fijoa. Epaileak erabatzen. Ez fizioskoa. Afikzioa, baina. Libre eta fikzioa. Bueno, fikzioa ja finkatuta dago. Eta ordua, ba, hori, lau fase lehiaketa, demisiko lehiaketa, bi modalitate daukate, astelaniaz eta euskaraz. Ama lauetatik ama sortxetara, astelaniaz eta euskaraz. Eta emeretxietatik hogeita bostetara berdin. Zinen lau. Zer behar da, bi euskaraz eta bi erderaz. Eta gero, euskaraz, bai euskaraz, bai erderaz, adinakoekin lotuta, amalau eta basotxi urte entzakoa. Eta bat, eta besteak, meretxitik hogeita bosetan. Beste bat. Azkenean, lau, izango dira, lau modalitate ezberdin. Ja, izango dira. Lau kontaktizun zarituko ditu. Kontaktizun zarituko ditu. Bat modalitatea, bete bat, eta paiketa, gero saio bako ditu. Zari banaketa eta difuzioa. Gero, beste
gero, zaugarria, sari banak. Arkez daitezke, edo zinpresionatzen. Sarituko da, narrazioan egilei, horregun euro, balioa duen, balea, emango, eta eta saria, liburuetan gaztatzen. Botza eta eta bueno, ya pasatu la hostia. Bueno, epain maila irakasle, universitateko irakasleak osatuta izango da. Eta gero, zari banak. Eta, ez dakit zure gehiago. Bai. Zaki bakoitza? Bueno, ratua eta, no? Orduan guztira, mila eta... Bueno, bigarren premioa ez. Hiru ez, hemen bakarrik egin hor lehenengo premioa. Bai. Noin esaten da plazoa. Dira, zaritutako lana zer... apirilaren bukaeran eta maiaren hasieran. Liburua prestatu saria emango sariak emango dituzte udaleko toki batean zerbait importantzia edo emateko eta gero difusioa lortzeko, udaleko webgunean bidez, aterako da ipuñak, eta baita ere paperezko liburuzko formatu batean argitaratu dituzte. Eta bestea baita ere. Eta zesko ipuñ laburren? Gero eta laua universitatio lehiaketan. Saria bon? Universitate. Universitate lehiaketan. Ikusti dut, universitate kidearen artean egiten dute lehiaketa hori. Baina araua batzu bete behar dituzte. A ber. Bueno. Lehiaketa honetara lanak originalet eta argitarako a ber, bigarren, bueno, hori da, saria izango da 800 euroko sari bakarra. Esan zenduan, bat bakarrik da bat pues hori, ipuin laburra, gai fantastikoa, eta idatzi behar duzu din A4 horrietan. Eta aldi berean makinaz idatziz. Epea, epea maitu da, 2016an, azaroaren, 2018an, bukatzen da, epea. Eta hiru aletan, aletan da. Eta lehiaketan parteiaketan. Aletan, batzu. Gutunua bildatzen dituenak. A ber, australiaz eta euskaraz, bai. Kanpoko, bai. Kanpoko alea, bueno, haundiena, zizeni gabe. Jarri behar duzu bakarrik fantasiozko ipuin laburren hogeita lauen lehiaketa, bakarrik hori. Tituloak harrik izeni gabe. Barruan, ipuinak, eta ipuinaren barruan, beste aletan, pues hori, izena, diturak eta NAN. Eta, a ber, epain maila. UPV irakaslea eta litura arloan erabakit duten
zein irabaz, zein del oberena. Ni kontatu izu. Bai, bigarrena, epaimaiaren epaia. Hirugarrena, saria ganatzea. Eta laugarrena, sari irabazi duen saria difusioa. Ordu, epaimaiaren, ja, ni kontatu izun, izkizun, lehenbiziko fasean nola ditugu lau modalitatea. Bi euskarazkoa eta beste bi erterazkoa. Eta gero, etorriko da, epaimaiaren maia. Eta epaimaiaren maia parte hartu. Euskarazko idazle zuretsua. Erabakitzeko daukate, egingo dute emango dute zari. Hilabete batean, berak parte hartu, nik baimaiaren maia egiten dute berak. Eta idazle ospetsu bat, ospetsu bat. Eta zaritutako narrazioa, euro, irureun euro, emango diote, baina bale bat bezala. Ez da dirurik ez du emango. Ez du emate. Baizik eta bale. Eta bale hau, baleo du liburuak, zein liburutegia liburuak erosteko eta bete idazkera hobetzeko. Eta edo bestela sormen orientazioa ere bai ordaintzeko. Aurkeztu hiru apirilaren bukaeran eta maiatzaren lehengoan egin edo gastatu behar dute. Orduan. Edo gastatu behar dute, edo liburu denda batean, edo bestena, idaz, klaseak hartu, har dezake, bere sormena, bere sormena, bere kreazioa, bere sormena, hobetzeko. Eta oso erraza da kontatzea zer egin duen tutako santuan eta hori da, baina hau. Eta ondore guztiekin. Bai. Originala zuena ez dira. Orain geure arauak, geure oinarriak egin behar dituzue. Bai, bi taldetan. Adibidez, zuek talde bat eta zuek beste talde bat. Eta idatzi arau horiek. Ordenagailua erabili nahi duzue? Idazteko arauak oinarriak idazteko? Zuek etorri zaitez. Eta bigarren aliz. Bai. Barruan da. Bitalde edo alkonsorek.
Venga, arauak. Kontuan hartu behar duzu, baby mailako ikasleek idatzi behar dutela testu labur bat. Ez du derrigorrez ipuinik izan behar, eh? Testu labur bat. Egiteko, lehiaketa, prez, edo, ipuin, egiteko, eta... Baina edo testu... Bueno, es que da... Arauak. Testu txikia, txikia. Bai. Parte hartu dut. Beste klase. Bebi... Bebi maila. A ver, eta... Lehenengo... Arauak, baiek egiteko ipuina. Testu txikiak izan behar dira. Bebi... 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 Bai, bai, bai. Bebi. Beste klasea, baina bebi. Bai. Urratxa, bebi urratxa, orduan. Osa, ipuinetako eta gizun, laburren lehiaketa. Bai, laburren lehiaketa hori bai. Kontatu behar diegu ipuin labur. Bai. Ipuin labur baina, orduan, gu jarri behar dugu. Ez da bakarrik esan du ipuina, horremik. Nola ipuina, ez da bakarrik. Eta zuzen dut zuzen dut zuzen dut zuzen dut zuzen dut zuzen dut ez da ipuina. Laburren lehiaketa bat. Ah, bai, eta kopiatu duzu. Orduan da. Sigurazki ongi dago dela, beka. Orduan, horre zagatik. Ben dut horrela. Derrigorrez, izan behar da. Ikaslei. Bebi, kamala urtetik. Bebi, eta bostera. No, bueno, está bien, bebi es aquí gusen bat eta bebi beste va usted beste tosto da orain es que está aquí gusen da da daukate haie. Ah, vale, vale. Lenda biziko. Ugu jarri behar dugu bakarri araua. Está, no? Bai, baina hauek dira araua. Baina, baina lehiaketa da un. Bai. Hor eta ni. Beste beste aldean bere adibide bat. Bebi ikasleari, hori ere hor dago araua. Biziko, bai. A ber, lehenengo. Bai, bai. Nore bidalitako da. Bebi. Bebi. Bai. Baina, eska, ze luzera izan behar da. Zenbat zena urtego. Iru... Iru edo lau. Lau... Ez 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 osoa. Iru... Ipuin osoa. Minimo eta masimo. Eh? Zenbat? Minimo eta masimo. Bai. Osoari izan da. Iru eta mara. Zorbetakti esortxetara. Baina horria edo lerroak edo zenbat. Hori izango da laburpena. Horregatik eta... Laburpena baina ipuin osoa. Ba, ipuin osoa, ez que... Lau eta sortzi... Ipuin laburpena... Laburpena, bai. Laburpena... Laburpena... Zenbat. Ez egin, bi. Edo bat. Bakarri ipuin bat. Eta zergatik laburpena. Ipuin osoa izan behar da. Ipuin osoa, da folio. Ez, eske, bueno, zergatik. Gau daukagu. Eta... Gailin, gailin. No ez den. Gaila. Argitara gabeak baita ere. Vale. Bai? Igual txano gorritxo esaten bat. Bai. Gaia libre izango da. Eta... Gaia librea. Gaia libre. Eta argitara gabeak. Importante. Bai, importante. Bera esan du ere ere. Ez que kontra dago beti. Eta originala. Argitara bat. Hobeto argitara gabea. Baina jatorro gara. Hobeto argitara gabea. Argitara gabea. Bai, begira. Argitara gabea. Originala argitara gabea. Argitara gabea. Argitara gabea. Argitara gabea. Bai. Lau minutu bakarrik dituzu, eh? Lau minutu bakarrik dituzu, eh? Baudaren kokuzpena, eta fue sartu behar da, sobre batean, bai. Eta
gazte hauek, jazte hauek, horri hori eta bebizko ikasle guztiago. Gitarratu gabea. Zuen datuak. Zuen benetako datua. Pero sobrean, izen imaginario bat, bakarrik. Izen propio imaginario. Ipuin oso. Eta horri sartu barruan, eta zure benetako datuak sobrean. Ordu zenbat puina eta zure benetako da. Bai, bai. Eta sobrea gero jarri izen bat imaginario eta kitxa. Está? Ja, bai, baina bueno, fisiko bueno. Baby ikaslei bidelate. Bai, libre. Ahora ipine arauak. Dale. Hori da. A ver, venga. A ver. Arauak. Gai libre. Bai, hori izan dugu. Bost horri inguruan? Bi eta bost, artean. Bost inguru. Bost horri inguru. Bi eta bost artean. Bost horri inguru, niretzat. Venga, bost. Venga, bost. Ez dago, akordio hemen. Osa, que ez da. Gerro. Gerro. Ez ibili, ez gutxi testua. Zergatik ez? Edo multiplikatu. Ez que... Txoren... Baina, nahi... Bai. Bai. Bi gau. Zer. Ostiralean ostiralean. Ostiralean asteburu bat. Bai, bai, bai. Zer hartu duzu? Alfonso eren. Alfonso eren etxean. Asteburu bat. Txango batekin. Bai. Etxarriko kubazuloak zautzeko. Badupago txarrin kobazuloa. Bai. Bai, eh? Zure... Terriko inguru... No, dale, konberrin. Hori da... Bai. Bi personetxako. Ze, putxerrin? Aini, ez dakit. Ah, etxarri... Bai, hori bai, mendukilo. Ah, mendukilo. Hori da. Ah, mendukilo, baina... Zue esan duzu etxarri. Ah, mendukilo, ez da etxarri. Ez? Hori da, larraun. Horregatik. Horderiz edo hola du. Astiz. Ipuiniko oberena. Oberena bat bakarrik edo bi edo iru zenbat. Bat. Bai, bai, bai. Vale. Eta gero, dena artean, ipuin oberen oien artean, dena aukeratuko duzu, Denen ipuineren zuera. Epaimaia, bero, bero. Eta saria. Baina, Epaimaia izango da irakasle bat, baina falta da ikasle bat eta idazle bat. Adibidez, bai? Bai. Edo zer? Euskaltetu.
Hortik atera dira, adibidez. Horein, bigarren fasea ez. Ipuin. Aukeratuko dugu parte hartzeko azken fasean. Bai. Ez da? Nor da garaia. Bai. Ea nor den garaia. Ea nor den garaia. Bai. Ordu. Iru garrena. Ipuin oberen arte. Ipuin oberen arte. Arkoestuko behar dugu, beste fasera. Bai. Ez da? Baina... Eta fase horretan, ez da fase horretan, ez da fase horretan. Nor gaukeratuko du... Baina, zuek esaten zuen bezala, pues, epain mailak aukeratu behar dute. Epain mailak aukeratu behar dute, ikasle bat, irakaslea, eta ikasle bat. Pues hori. Pues hori, baina, idatxe behar duzu. Noren artean prestatu behar duzu. Ipuin Justo hori dela oderena, eh? Zuek ez duzu idatzi behar ba, irakurri txikiera, ez da? Irakurtzea, ez dago gaitzki. Epaia, klasean erabaki borra dira. Ez zabatu. Diga. Klasean, jendearen arte. Laure honetan bi, uste dut, ezak leak erabakiko du, bueno, epaimaia izango da. Edo, epaimaia osatuko du, edo horrelako zerbait. Epaimaia. Epaimaia. Eta listo. Ya está, ¿no? Vale, perfecto. Agaia libre. No, EPEA. Es EPEA, EPEA. Maiatzaren, maiatzaren, segun arte. Baizu ditzelta. Ia pistoan lehenago, ez da? Behan hasi bukatuko zeiguk maiatza. Eta gaurkoan oso leku berezi batera etorri gara eta pertsona berezi batekin gainera elkarrizketa egitera. Arratsaldeon, Julieta Itoiz, zer moduz? Oso ondo, Larraitz, bonita. Eskerrik asko ona etortzagatik. Bueno, egia esan horratzekalean eseri nahi genuen, bai. Baina gaurkoan eguzkia badugu, baina haizea baita ere. Bai. Eta ezin izan dugu horregin, baina bueno, zergatik ekarri gaituzu uartera, bai. Eta leku honetara, batez ere muralaren gatik, ez da? Mm-hmm. Bai, bueno, ni etortzen banaiz zona da rapeatzaile naizelako. Eta justu larun bat honetan egin zen, pues, horri ikusten dugun grafiti erraldoi hori, Kantamañanas Festival barruan. Orain dela, mala urte egiten ari direla hemen uarten. Eta, bueno, pues, uste dute rapa eta grafitia, pues, hori hip-hop barruan daudena, pues, izango zela estenatoki polita elkarrekin egoteko eta hitz egiteko, ez? Ba, bai, noski, ba, ez. Guztoko dituzu horrelako lekuak? Iruñean, pentsatzu nik baino gehiago, igual ezagutuko dituzula, ez? Bai, grafitiak egiten diren lekuak, adibidez hau, komentatu diguzu nahiko berria dela, ez? Bai, hau egin zuten orain dela, pues, larun bat honetan. Mm-hmm. Pues ez zaizki gustatzen asko, beti grafitiak egiten diren lekuak daude asko edo pixka bat degradatuak, ez? Eta da bere sentidoa eta baina alde berean pues da dira leku politak ez dakit eskutatzeko, ligatzeko edo pues hori pues batzutan estradiotan egiten diren gauza hauek egiteko, ez? Eta ni hiritarra naiz, hirikoa eta pues ere maite dut hiri barnean hiri osoa maite dut eta hiri barnean dagoen degradazio hori, pues ere, maite dut, bai. Beraz, pentsatzen duzu, ulertzen dudanagatik behintzat, agian horrelako lekuek izan beharko luketela ere beste espazio bat hiri baten barruan. Hau da, ez, extra radioan, baizik, eta hiri baten barruan, ez, ba, Europako hiri askotan ikusten den moduan etxe bizitzetan. Bai. Asko zere urrutiago ere, eta joan behar hemen ere badira hiri asko, ba, zagite, adibidez, birmoldatzen ari direnean auzoak edo... Bai. Ez, egiten dituztela horrelako grafitiak etxeetan. Bai. Bueno, hemen uarte, pues, nola, hasi ziren ez dakiz zergatik, Kantamañanas egiten justu hemen, pues, pensatzen dut grafitiren munduan, pues, Iruñan, baino asko aurrerago dagoen, ez? Eta zu pasatzen bazara uartetik badago... Pues batean aurkitzen duzu, pues hori artesko obra oso politak, ez? Eta ni pentsatzen dut, pues dela trenbide bat, osea trena, pues Iruña oraindik hartu ez duena, ez? Eta hombre, neri gustatuko litzaidake, egotea, pues holako gauza gure hirietan gainera eske
Gero, sensibilitatea baduzu, pues ikusten, batean ikusten duzu lekuak beste begiekin eta pentsatzen duzu, jo, hau, ze polita geltuko zen grafiti batekin edo batean hori baten zara leku batera eta hala, ze gauzak egiten dituzten, eh? Badago zerbait Iruian ere. Baina batzutan pues hori grafitia non jaio den, pues inor ikusten ez diren lekuetan, ez? Debakaturik egon direlako. Eta ere niretzapena da alde batetik, osea, alde batetik polita da zabaltzea arte delako, baina beste aldetik pena da galtzea bere xarma dela, pues hori debekatzea, debekatuta dauden lekuak egitea, inor jakin gabe, inor ikusi gabe igual presaka, ez? Bai, inolako lasaitasunik gabe. Bai. Bueno, utzi ditzagun grafitiak alde batera, zeren saio honen ardatza bia puntua edo bueno, gutxienez punturi garrantzitsuena euskara eta lanbidea da. Konta iguzu pixka bat noiz ikasi zenuen euskaraz, zergatik erabaki zenuen euskara ikastea eta ea pixkatzure ama hizkuntza izan den, ala ez. Zer bultzatu zintuen euskara ikastera? Hombre, ni horitzen naiz 6 edo 7 urtekin Franco justo illa zegoela. Gure auzoan hasi zirela euskaraz klaseak ematen, ez? Eta ni joaten nintzela. Eta pentsatzen dut, inoiz ez dut egin amarekin, baina ni pentsatzen dut geunden aurrak, aholduak, igual duainik izango zirela, militantzia puntu batekin, ez? Eta gero ja, pues ja utzi nuen joaten, baina eskin oso txikia nintzen, ez? Pentsatzen dut hori izan zela galdu nuen aukera bat, ez? Baina pues txikia nintzen eta familia eraman behar nuen. Eta gero ja hasi zen posaeka eta aldako gauzak. Ni pentsatzen dut bueno, nire ama eta nire amonaren artean galdu zer euskara, orduan pues familia euskal euskalduna gara, ez? Ez gara ez dugu mantxatu euskara, baina pues hori mendikoak eta pues izenak, abizenak eta ez dakiz zer eta pues joaten ginen pues Uizira askotan, ez dakit. Daukagu hori familian, ez? Euskara izan ezik. Baina ni pentsatzen dut izan azkenean erabakitzea 19 urtekin euskara, osea hizkuntza bat aurretik ezertarako balio ez duen ikastera pues zerbait bihotzatik edo etorri behar duena, ez? Eta ni pentsatzen dut pues nire auzoan pues hori pues kontzientzia politika egiten ari nintzen bitartean pues ni pentsatzen dut euskara egonda oso politizatua eta zen pues gure gauza bat. Eta ni beti oso argia izan dudan euskara jakin ez banuen pues gai asko ezin izan nuela ezagutu eta hitz eta hitz egin, ez? Eta esan, adibidez, pues kritika bat egin, pues Euskal Herria alde lan egiten ari den pertsonari, zu euskara jakiten ez baduzu zer esan, isilik egon behar zara, ez? Eta pues hori ez dakit, alde batetik pues hori bihotza punto bat, beste aldetik kontzientzia politika. Eta hori pues egin nuen eta ba gero ta gehiago posten naiz ikasteagatik pues horregatik ezagutzen aldudalako Euskal Herria bere mamiraino. Aipatu duzu zure familia, zure senideak ba euskaldun jatorri batetik etorri direla, baina ez dutela hitz egiteko aukerarik izan. Horren ondorioz uste duzu agian etxean lagundu dizutela hizkuntza maitatzen? Hombre, ni ez ni pentsatzen dute oso prozesu inkonsciente izan dela, baina eskene bizitza izan ditut prozesu inkonsciente asko, Eta batean fun sartzen da kontzientzia, ez? Eta ni adibidez, pues hasi nintzenean euskara ikasten eta pues eskualtegitara eta gaiak ikertzen, gero barnetegitara, gero Zubietarrira, ez? Batean egun batean, baina orain dela pues ama lau urte edo, konturatu nuen eretxean ez nuela ikasi euskaraz, baina bai ikasi nituela Euskal Herriko balore, barneko baloreak, ez? Eta baina ezen inkonsciente, ez? Nire amona oso euskalduna zen, nire ama oso etxeko andrea peto-petoa, eta ni hori hartu dut txikitatik, baina inkonscientzia batean. Nik uste dut hasi nintzela euskara batez ere politikarengatik. Bai, baina gero hori pues dena joan zen zabaltzen ere barruan eta hori.
Erresa egin zitzaizun? Pues oso zaila. Zaila? Oso zaila, bai, bai. Lehenengo... Zergatik da egin zaila? Pues ni pesatzen du badagoela jendea, ni izagutu du jendea zinela nerekin batera, eta batean hiru ertetan ja egateratzen, eta batean irakasleak izaten, eta klasak ematen euskara, eta ni flipatzen duen. Ni orain igual hasiko nintzen ausartzen, baina eski pasatu dira ja 25 urte, ja hasi nintzela ikasten, ez? Ni pesatzen dut motela naizela hizkuntza bat, ikasteko, eta asko ni horitzen naiz lehenengo urteak euskaltegietan egon nintzen urte asko, azten nintzela kurtsoa, eta maia, eta martxon edo usten nuela. Baina gero urrengo urtean azten nintzen berriro. Eta azkenean igual bi urte lehenengo urratza egite, pues, ja, gero ateria zartzen nintzen hirugarren urratza, pues, ja, zerbait gehiago ez zen nekielako, ez? Baina ni horitzen naiz nire burua horma bat bezala, arrisko horma bat bezala, eta hori, kontatzen zidaten gauzak, eta ez hitzaidan sartzen, ez? Eta batean, hitza bat, eta pues, hau nola ikasi eta aditza, baina hau nondik etortzen diren aditza hauek, ez? Baina, bueno, pues, pizkanaka burua... Gramatikari buruz, ez? Ez hitz egiten da, ba, oso ezberdina dela... Bueno, ni inoiz ez dut ikasi gramatika. Pizka bat egon nintzen urte bat, eta atera nuen grado medio, baina ez naiz egon hor ikasten, ni batez ere ikasi dut hitz egiten. Eta horregatik ere pentsatzen dute ikasi dudala, ni hori jaten nintzen, joaten nintzen euskaltegira eta gero ez nuen etxeko lanak egiten, bestela ez nuen aguantatuko, eta gero ez nuen pentsatzen, ateratzen nintzen euskaltegitik eta ez nuen pentsatzen euskara gehiago, ez nuen euskal musika entzuten, ez nintzen euskal lekuetara, euskara, ez, osea, usten dut, ez? Eta bueno, pues, urteak, kostatu zait urte asko ikastea, beste modutan jendea ikasten du lehenago. Inguruak laguntzen du euskara ikasten? Bai, ez da euskaldunak izatea inguruan, euskera hitz egiten dutenak, gainera. Bai. Eske, bueno, nire ingurua inoiz ez da izan batez ere euskalduna. Da euskal nire harremanak euskaraz, baina batez ere nire mundua da erdalduna, eta ni adibidez nire familia nukleoti, pues, naiz euskalduna bakarra. Orain daude aurrak ikastolan, eta pues, gero eta euskalduna dira, baina ez da izan bere ama hizkuntza ere. Niretzako ez da izan ama hizkuntza. Eta ni beti esaten dut aurrak esaten dit jendea, ez da zergatik ez hitz egiten aurrekin euskaraz. Eta ni hori ni oso argia daukat gero, osea, ni baino lehenago ikasiko dutela ikasi dute ja, ez? Baina da aurrekin da instanteko hizkuntza. Erortzen badira neri ateratzen zeket, ez ateratzen. Eroriko eske pentsatu behar dut eta pues ja erori da dago, ez? Aurra. Ametxetan nola egiten duzu? Ni beti erderaz, beti erderaz, beti, bai. Hori esaten da, ez? Ametxetan amesten duzun hizkuntza hori dela, ba, benetan menperatzen duzuna, ba, edo... Pues uste dut nire hori hogeita, hau besortu hauetan. Igual, hori horitzen nahi zari barne. Ametxaz gaiztorik agian izan duzu euskeraz. Ez dut inoiz izan. Ez euskararekin, ez da ezerrekin. Ametxak beti, bai, hombre, batzutan igual izan dut itotzen nintzela, baina bi edo hiru aldiz ez da nire ohitura. Baina ez, niretzat euskara da beti zoriona ematen didan iturri bat. Lehenengo momentua pues, euskaltegietan zirelako hori jokuak, gero afariak, gero gaupasak, gero bat batean joan barnetegira eta ja hasi menperatzen eta hori pues, lorpen pertsonala bat bezala, gero ezagutu du jende asko. Ligatu dut euskaraz eta gero batean hasten abestiak ulertzen erretea eta ez dakit eta pues hori egon ez zubietan eta batean herriko jaiak eta sentitzea hor nengoela barruraino baina ez hor egotagatik badago jende asko bizitzen direla herriko Euskal Herrietan baina euskarari gabe eta ni esaten dut ni ez dut ulertzen hori eske zara sartzen benetan gizartearen bihotzetan, sartzen zara, ulertzen duzunean zer esaten ari diren, ez? Eta hori ematen dit niri kriston arrotasuna eta zoriona. Ba, zoriontasuna, bai, bai. Aipatu duzu euskara beti erlazionatzen duzula zoriontasunarekin. Bai. Eta aipatu duzu baita ere, ba, euskara oso politizatua dagoela. Bai. Batez ere, ba, agian zu euskaraz ikasten hasi zinenean, ez? Bai. Aietaz aurregun nola ikusten duzu? Pues, aurrera pausarik egon dela... Pues mira, beti bizitzen da akzioa eta gero reakzioa, ez? Eta orduan gure akzioa izan zen, bueno, lehenengo euskaltzalearen reakzioa izan zen euskara babestea, eta babespen hori
pues eman zion sentido bat politikoa, eta ni adibidez, niri balio handia izan zuen ni ikasteko, eta pentsatzen dut ongi egin zela hori, ez? Baina gero, pues akzio horrengatik reakzio bat egon da, ez? Eta da, pues hori jendea ez duela ikusten euskara hizkuntza bat bezala, baizik eta pues proiektu politiko baten atzean dagoen beste simbolo bat, ez? Mm-hmm. Eta ordu ni orain pentsatzen dut, pues lorpena handia izan da, pues zabaldu dugula euskara gehiago, badago jendea gehiago ikasten duela eta hori, eta ordun eta alde batetik pues gure akzioa ja despolititatzen ari da ari dela, ez? Eta badago ja edozein klase sozialetan euskaldunak, etortzen dira afrikarrak eta ikasten dute ja hasi dira ikasten euskara eta baina nik pentsatzen dute reakzioa hor dagoela, zergatik pues baza politiko bat delako beraientzako, ez? Eta pues ikusi dugu nola UPNek pues hori egon arte pues nola atzera bota duten pues euskararen rekuperazioa bai egin nahi duguna eta ere naturala egon dena, ez? Zer egin behar dugu? Pues ni pentsatzen dut pues gu orain saiatu behar dugu gure akzioa izan behar da despolizitatu hori, ez? Eta pues adibidez orain Nafar gobernua pues pentsatzen da euskararen alde dagoela eta ordun adibidez nire eskolan badago arrastro bat lehengo denborakoa eta dela badagoela linea bat erdaraz eta linea bat euskaraz eta linea euskarazko linean dago eduan dago gure aurrak eta bestean daude atzerritarrak eta egitoak eta ordun bizatzen dut pues lortzen ba genuke batu eta ez egon eskola publikoetan ezta hori desberdintasun hori, pues asko egingo genukela, ez? Eta batean pues hori ikustea, pues Ekuadorko jendearen aurrak euskalduna dilela eta hori pues izango zela, ez? Bueno, hori gertatzen da, Nafarroako beste herri batzuetan, ez? Bai, Iruñan ez, baina bai. Zonalde euskaldunagoetan, ez? Gertatzen da denak nahastuta ibiltzen direla. Bai, eta bueno, badago ere hori pues ikusten du ni Zubietan hori zuargi ikusi dut, ez? Nola dagoen eskola, kontzentraziozko eskolak. Bai. Pues alde batetik kanpoko jendea euskalduntzen da pixka bat, baina ere horko jendea erdalduntzen dela beste pixka bat, ez? Eta azkenean pues hori, Ekuadorko pertsona batek euskara jakiten badu, pues oso ongi dago, baina Zubietako bat oso euskaldun zubietarrak gutxi daudela, pues galtzen badu bere euskara, pues da arazo handiago, ez? Ordun hori alde horretatik ere pues badago beste gaiak. Ni pentsatzen dut ere Nafarro gobernukoak egin behar zutela herri txiki bakoitzean bere eskola, ez? Eta esatera aurrak ikastera herritik. Ikastera pues igeri egitera edo parranda egitera edo extraeskolarrak egitera, baina eguneroko gauzak ez. Eta ordu pues igual adibidez pues ni ezagutzen dudan Malderreka, ez? Pues igual Don Esteben beti erdaldunago izan dela, pues erdaldunago jarraituko zuen, ez? Baina pues beti euskaldunak izan diren herriak babestuago egongo zirela, ez? Zure lanbideek lagundu dizute euskara ikasten, ala ez, batzuek bai, beste batzuek ez? Pues mira, ni pentsatzen dut ni komunikatzailea naiz, ez? Ikusten duen, ez naiz ikusten nire burua rapeatzaile bat bezala, ez? Eta rapa zen nire komunikabidea. Gauza asko egin aldut komunikatzeko, ez? Bai. Idatzi, hitz egin galdeko askoetan eta hitz egin modu desberdinetan, ez? Eta orduan pues ikusten dut azkenean gu gara komunitate bat, ez? Euskalduna komunitate bat garela eta da azoka bat, ez? Eta hor daude pues aukerak ni badakit, adibidez, ateberako banuen diska bat euskaraz, pues izango nukela kriston arrakasta gure azokan, ez? Baina ateratzen badute erdaraz, pues daukat azoka handiago, ez? Baina nire gozatzen zait asko olerkia euskaraz egitea. Eta ordu, bueno, pues saiatzen naiz, ja egin dut abesti bat, gustatuko litzaidake beste bat egitea hurrengo diskorako, eta nire pues lan propioa, baina hori ikusten dut intimitatetik kanpora, ez? Pues euskara gehiago izatea. Baina oso argia daukat, pues azkenean dugu daukagu gure komunikabideak, ez? Bai xaloa, egon naiz Nafar Telebistan, Euskadi Irratia, Euskal Herria Irratian eta beste irratian dauden Euskal Herria aldizkariak, ez? Eta pentsatzen dut hor ni lantzen badut euskara, batera,
aukera gehiago sortzen dizkidala. Pues komunikabide ona naizela eta pues bai erderaz ere egin dezaken bide bada eta pentsatzen du pues alde batet pues igual euskaraz errezago dela lortzea, ez? Batez ere pues rapa egiten dudalako eta Martinak egerkeia bajarri zidalako eta ordun izan du promozio osa handia eta hori pues nere figura ez da. Ordun gero eta importanteago ikusten dut euskara menperatzea eta ikaste hobe. Dakidan gai guztietan hitz egiteko eta adibidez zurekin hemen nagola pues nire intimitateaz hitz egiten ez daukat problema hundirik, ez? Mm. Baina azten bagain bagina pues adibidez bada bizi egingo dugu pues ez dakit. Agian beste kontrolatzen ez duzu hiztegietan, ez? Pues Europar batuazunaren finantzazioa. Eta hasi ez, ez dakit nola esaten diren berriak. Hori zaila da euskeraz o gazteleraz, eh? Ia esan badira gai batzuk beti zaila direla. Bai, bai, eta hitzak oso bai. Bai, bai, bai. Orduan oso argia dut, osea, ni beti egiten dut gauzak behar bat du, sentitzen dutelako. Osea, ez dut egiten dezer, por si acaso, ez? Egiten dutena, hau behar, pues venga, hau behar, pues venga. Eta orduan, egigatu naiz euskararekin, onaino, behar nuelako, pues hori sentitzea euskalduna, edo zein euskaldunarekin hitz egin nahi nuelako euskaraz, ez? Eta ja llegatu nintzen zeru batera, ez? Eta orain ikusten dut gehiago borrokatu behar dudala, gehiago betu behar dudala, beste lekura llegatu nahi dudalako. Aipatu duzu gainera gabezi batzuk ere ikusten dituzula. Zer? Gabezi? Gabezi batzuk ere ikusten dituzula, ez? Ba igual euskararen ikasketari dagokionez. Ah, pues bai. Izan ere bakoitzak dauka bere realitatea, bere bizitza. Bai, bai, bai. Eta agian ez dugu beti bai. Guri egokitutako ikasketa prozesua. Bai, eta gainera hori ikusi dut ere udan joan nintzen Zubietara. Eta ni nahi nuen eraman aurra handiena pues, izan du pixka bat arazoak euskararekin ikastolan, ez? Eta orduan pues, nahi nuen eraman bera bakarrik aste bat, osea, hilabete bat edo amabosea taldi bat, etxe batera, pues, ni ja ezagutzen dituzte etxean gehiago hitz egiten den edo ez, ez? Eta pues, pasatzera hilabetea. Eta batean ja inork ez du hori egiten, ez? Eta pues, galdu dira zeuden laguntza publikoak, ez? Eta orduan pues, hori eman dit pentsatzeko. Eta pues, egia da, ni hasi nintzenean euskal ikasten jende asko hasi zen Euskal Herrian, ez? Eta behar genuen olako gauzak izaten, ez? Baina orain ja beharrak dira besteak, baina ez du izan ez dugula beharrek, baina besteak dira, ez? Eta ni adibidez orain, bai, pues adibidez hori, pues ni ezin dut euskaraz hitz egin nire aurrekin, baina nire aurrak ja euskalduna dira euskarastolarengatik, orduan behar duz bide bat bere euskara indartzeko eta pues azkenean joan naiz bereiekin herrira, ez? Eta bueno, egonda oso esperientzia polita izan da, gustatzen zaite asko joatea, ez? Baina pentsatzen dut pues igual egongo dela familia pues dutela pues jo gustatuko itzake pues kolonia batera eraman behar ordez, ez? Pues gustatuko itzake eramatea pues hori, familia benetazko familia, eske ez da igual eramatea kanpaldi batera edo benetazko bizitza batera eramatea, ez da berdina, ez? Eta zu bakarrik egotea edo beste 15 horrekin zure egoera berberan egotea. Da asko zailago, ez? Eta ez dago hori. Eta gero adibidez, pues orain nahi dut hori, pues nere euskara nirea beraztu, ez? Eta pues bai, irakurri behar du gehiago, idatzi behar dut, ez? Baina azkenean da, pues ni badakien nolako diren gauzak eta jo zerbait derrigortu banin duen, pues hobeto niretzako, ez? Eta adibidez, pues gustatu gutxi izatea zerbitzu bat a distantzia ikasteko. Eta badago inglesaz, baina ez da Nafar gobernuan, baina ez dago euskaraz. Eta nigo, kontatu ziguten, ez? Pues badago interneteren bidez, gauza bat, zu egiten duzula, aztero egin behar duzula ariketa bat, eta bidatzen dituzte gaiak, eta zu ikasi behar duzu. Eta olako gauza bat orain neri osongi... Eta horreko zitzaizu. Bai, eta ez dago euskaraz. Eta bezatzen du, jo, pues, azkenean hizkuntza bat ikastea da prozesu bizia batez ere. Ez hizkuntza da gauza bat bizia dagoela. Eta da prozesu bizia dira pertsonekin eta orduan hori aldatzen da. Eta aldatu da gizartea eta aldatu da gauza asko. Eta ni pensatzen dut igual, pues, euskarak irakusten duten jendea igual daude, joe, pues, gero eta jende gutxiago dugu, ez? Baina igual hori da ze beharra dugun orain de jendea eta igual aikak, ez, edo ikak edo hortaz dagoen jendea, pues, pentsatu behar zenuen, jo, pues, egingo dugu, a ber, pues, hori,
holako pertsona baina daki euskaraz hitz egiten, ez? Ta hobetu nahi du. Ne, beto, hobetu nahi du, pues ni ez dut egatera nahi. Mm-hmm. Ez dut ez dut funtzionari izan nahi, ez badakite joango manitze lan entrevista batera, ez, kontatu zeaten eta ze nivel duzu, ez, ez dute jartzen ega edo demostratu duzun nivela, ez? Orduan nik ez dute hori behar eta gainera ez dut prozesu akademiko bat izan, baizik eta nin hitz egin nahi dut. Mm-hmm. Eta egero igual, jabetuko dudanean, bapete, adibidez, mugagabeak eta dena hartzen dut, egun batean, liburuak eta, ah, pues bai, ez? Baina ez kontrakoa, liburutik hasi. Ni beti ikasi dut euskaraz, iaia idatzi gabe, ez? Eta hitz egiten, eta ni horrela jarraitu nahi dut, ni ikas, hitz egiteko nahi dudarako, ez? Eta hor, pues hori faltan botatzen dut. Probatu du solas mintzakide rollo horretan, baina ere pues du bere gauzak, pues azkenean bihurtzen da pues poteatzeko momentu bat euskaraz, eta ni hori ja daukat ere, nire harreman euskaldunak, ez? Eta gero pues ni ez dut hori nahi, ni nahi dut nire, pues adibez, hombre, egin beharrena zen egunero nik ustet egunkaria hartu, ez? Berria hartu eta irakurri ikasteko pues hori iztegi periodistiko famatu hori ikasteko. Irratia beti jartzen eta... Baina, pues, adibe, hori entzungo du, oza, ulertuko du ikasten duen jende asko, ez? Noski baiet. Bai, pues behar duzula laguntza bat. Bukatzeko, nola ikusten duzu euskararen etorkizuna? Pues mira, daitu zen idanean, ezke hori... reflexio hori egiten ari nintzen, ez? Mm-hmm. Eta bueno, beti zubietarekin, ez? Egon, entzuten bat dute zubietarek, zango eta ze pesada beti hitz egiten, baina da, ni ezagurtzen dudan Euskal Herriko zati euskalduna, ez? Eta pesatzen dut, alde bete batean dut bestean, kokatzen aldela edo zein lekutan, ez? Eta ni ikusten dut, pues, amabos, orain dela mala urte ezagurtzen dudala herria, eta urte hauetan, pues, mutil zarrasko indira, jende daduna, beste euskara hitz egiten duela duen jendea. Horren ikusten dut aurrak ze euskara hitz egiten dute, emakumeak, bere amak, bere gurasoek ze euskara hitz egiten duten, ez? Mm-hmm. Eta nik uste dut gero eta erdaldunago dagoena astuta dagoela, ez? Mm-hmm. Gertatu da latinekin, gertatu da beste hizkuntzekin, ez? Eta badaude hitz asko arrastroa direla, ez? Mm-hmm. Baina orain pues beti pentsatzen dut pues euskara babestu dena izan da gure isolamendua eta orain isolamendu hori desagertu da, osea zuetako aurrak dute mugikorra eta dute telebista eta dute kotxeak eta dena. Orduan isolamendu hori galdu da, ez? Mm. Baina batez ere, pues badago isolamendu bat babestu zitekeela, eskerrik asko. Eta da lan egiteko eta horrekin lortzen dute zure saioarekin eta eskola, osea, niri hori iruditzen zait herri guztiak egon behar da eskola horko euskara babesteko eta babesteko, osea eta ziurtatzeko horko aurrak harremana euskara euskalduna dutela eta pizka bat eta ere nola diren komunitate txikiak izan behar dira eta aurre euskararengatik azkenean dira reservak, ez? Mm-hmm. Eta euskara indartzeko pues kriston harremana bai komunitatea eta eskola, ez? Pues hori derrigortzeko ere eskolatik derrigortzeko komunitatea euskara petoago hitz egiteko. Eta gero da, pues, ere gertatzen da hortzubietan, eh? Pusaten dira batzuk lezakara lan egitera, beste batzuk leitzara, beste batzuk ja belateken Iruñaraino etortzen dira. Claro. Erdaldunen erdian lan egitera. Eta orduan hor ere galtzen da euskara, ez? Lehen ziren hartzaiak, nekazal jendea, artizauak eta beti hor bere artean hitz egiten eta ordu asko pasatzen ziren bakarrik euskaraz. Eta hori galdu da. Eta orduan pesatzen dut, pues euskara babestu behar dela gehiago. Askotan ikustu politikoak egiten dituztela politikak adibidez hemen Iruñetik, bai. Nafar gobernutik, parlamentutik, eta nik uste dut ez dakitela benetan zein den benetazko errealitatea. Eta nik pentsatzen dut, jo, gu Iruñan berreskuratu ahal dugu euskara, ez? Baina galdu nahi dugu gure euskararen erreserba bere hiztegiarekin, bere ohiturarekin, bere ikuspuntuarekin, bere zamoldearekin, ezken ni zagurtzen ditut hor zubietan jendea, ez duela hitz egiten zu eta gue bezala, ez? Mm, bai, bere euskalkia dute. Euskalkia eta ez bakarrik iztegia, baizik eta beste modutan hitz egiten dute, ez? Horretzen naiz, orain dela bi urte hil zen bat, Patxiku, Sareko Bordakoa, eta bera, osea, ni flipatzen nuen bera entzuten. Zen oso argia, oso polita, baina den aldrebez.
baina ni pentsatzen dut, hau bai euskara dela, eta ez ni etxe egiten dut, ni asko erdaldut, erdalduna dago non jartzen dugun aditza eta bai, hori, ez? Kutsua, ez, beti ez berdina. Eta hori pentsatzen dut. Egia esan oso zorte honekoa, ez? Izan zara ere horrelako agire euskaldun bat ezagutzeko, pues ez? Bai, bueno, ni lan dut ere, ez? Ni hori, beste jendea egin du, ezagutzen duan jende asko egin du bere bizitzako bidaia Hego Amerikatara, Indiara, ez dakiz zer, eta ni pentsatu nuen nire bizitzako bidaia izango da herri euskaldun txiki batera, ni bakarrik hori kutsidazu bidea Isabel ezagutzera, ez nuen ligatu, hori aitortzen dut, oso gutxi ligatu dut. Gauzain normalean beti ateratzen dira pentsatzen duzunaren aldera. Ez, inoiz ez dut pentsatu, esate zidaten leguna, ez, jaten zara, Romeoren bila zuretara, pues ez, ni joaten itzen euskara ikastera, ez? Baina hori bai, izan da suerte bai. Eta orain ni joaten nahi zuetara eta sentitzen nahi nire herria dela. Batez ere herria ez dudalako eta urdun da, hiru urte pasatu dut hor, bakarri pasatu dut bizitzan hemen eta hor. Eta orduan, pues, bai, sentitzen nahi oso gustora hor eta arroa. Oso ongi, bai. Gure partetik nik uste ja, nahiko azure aletik uste zeu zer ez dali moztu esan nahi? Azkeniko mezuren bat? Bai, pues hori lanena eta... Ez que, bueno, dira nik uste dute banatua dagoela, ez? Euskara babestea da ere, amalurra babestea, ez? Eta hartzai gehiago badugu, amalurra zainduta egongo da, gu asko sobeto jango dugu, baina ezkera gainera gure euskara maiteagarria egongo da babestuago, orduan... Eta zaintzea, ez? Zi, orduan pentsatu hor, ez? Ni pentsatzen du gure mendietan, gure herri txikietan badagoela aberastasuna handia, baina igual ez, eta bai, euskara bada... aberastasun zati handi bat, baina ere beste aberastasuna eta ikusi behar dugula eta bilatu behar dugula eta hori pues babesteko mezua botatzen duzu. Bai, oso ongi, bai. Beti bezala placer bat, eskerrik asko. Deretzako ere. Eta ongi izan. Bai, eta zuek ere, eta suerte izan. Eskerrik asko gurela urak ustagatik. Bueno, daukazue beste ama hiru, joan behar duzue. Oso ongi. Hori, beste gunean beste... Beste leku batean. Edo beste saio egiteko hori bilatzeko... Beste mural bat. Iradi guztiak, bai. Oso ongi, jole, eta mila eskertan izan. Bai, agur. Eskerrik asko Zubiarte saio honetan eskaini guztuen arretagatik, ongi izan, arratsalde ona pasa eta beste bat arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.